Eibarko udalak Txopitea eta Pakea sari ospetsua eman zion abenduaren 13an Eibarko Klub Deportiboari, bere mendeurrena eta hiriaren garapenean eta proiekzioan egin duen lana aitortzeko. Ekitaldiak udaletxeko batzar aretoa leporaino bete zuen. Saria Jorge Oteizaren eskultura emblematikoaren erreplika da, eta hiriak bere hiritar edo elkarte garrantzitsuenei eskaini diezaiekeen aintzatespen handiena simbolizatzen du. Dedikazioaren, esfortzuaren eta Eibarrekiko konpromisoaren baloreak goraipatzeko sortua, Txopitea eta Pakeari esan nahi berezia eman dio Klub Deportiboak hartu izanak, kirolaren bidez hiriaren izena zabaldu baitu nazioko eta nazioarteko mailan. Niretzat alkate gisa eta batez ere eibartar naizen aldetik, ore handia da gaur hemen egotea deporren ibilbide honi aitortza egiteko. Txopitea eta Pakea entregatzea ekintza simboliko bat da, baina esan nahi handikoa. Sari hau, gure herriak ematen duen nagusiena, Eibarko hiriari ekarpen bereziak egin dizkioten pertsonentzat da eta Klub Deportiboa espiritu horren eredu ezin hobea da. 1924an sortua, Eibarko Klub Deportiboak funtsezko zeregina bete du kirol disiplina ugarien sustapenean, esfortzuan, hobetzean eta parte hartze komunitarioan oinarritutako nortasun kolektiboa bultzatuz. Bere lanak kirolsare zabala sortzen eta Eibarko balioak hiriaren mugetatik haratago proiektatzen lagundu du. Zentzu horretan, udalak eskaintzen digun rekonozimiento hau posible egin duzuen guztioi eskertu nahiko genuke. 100 urte hauetan, deporreko familia izan zareten guztioi, bazkidei eta edo kolaboratzailei. Eta baita ere, sari hau ez da guria, da denona da. Honetan parte hartu duzuen guztiona da. Horregatik guztiagatik, Klub Deportiboaren mendeurrena aprobetxatuz, Eibarko udalak gure hiriaren historia hurbileko gizarte, kultura eta kirol eragile garrantzitsuenetakoa omendu nahi izan du.